bat izatea, nahi dugu herri solidario bat izatea, nahi dugu mundura irekita bizitzea, munduko gauzak hartu eta munduari gauzak eskaintzeko, eta gainera, harrotasunik hoberenaz nahi dugu gure hizkuntzan eta gure kulturan oinarritutako herri bat izaten jarraitzea. Ez dugu egiten hau inoren kontra gaudelako edo inoren kontra goazelako. Egiten dugu gure nortasun propiotik egiten diogulako aurre inguratzen egituen mundu horretan. Eta mundu horretan gertuen dauzkagun herri eta herritarrekin batera eraiki nahi dugulako gure etorkizuna. Eta uste dut, Euskaldunok sortzen dugun kulturak baduela guzti honetatik asko. Guk egiten dugun kultura ere modernoa da, aurreratua da, mundura irekita bizi da eta munduak gure kultura honi begiratzea nahi dugu. Euskaldunok gure burujabetza, gure kultura eta gure hizkuntza zaintzea nazionalismoa da eta txarra da. Erne, beraz, erne. Guri buruz dagoen eta sortu litekeen irudia kezkagarria da eta arriskutsua izan liteke. Eta azken hilabete hauetako adibide bat jarriko dizuet. Urkullu lehendakariak gutun bat idatzi dio, duela hilabete batzuk, Jean-Claude Juncker, Europako Batzordeko presidenteari. Presidente honek bere hitzaldi batean ariketa hau egin zuen eta nazionalismoa deitutako poltsa batean sartu zituen Europan politikak dituen arazo guztiak. Eta maila berean ipini zituen abertzaletasun, gure kasuan, abertzaletasun demokratikoak planteatzen dituen eskariak edo Europako eskunt muturrekoek planteatu ditzaketunak. Eta benetan esaten dizuet, Junckerren erantzuna ez da bat ere lasaigarria. Berak defenditzen duen Europaren estatus hori, auzitan ipini lezakeen edozein monumentu politiko deskartatuko du eta izen gaiztoz deituko du. Eta hau bere kontestuan jartzeko, niri gertatutako esperientzia bat. Joan da Udaberrian, Berlingo zinemaldian. Euskal zine produktoreak laguntzera joan nintzen, jaialdi horretara, eta aukera izan nuen Europako media izena duen programa bateko zuzendariarekin hitz egiteko. Esan nion, gure herri txiki honetan bagenukala euskaraz egiten zen zine txiki bat, eta Espainiako estatuaren barruan egonda ez genitula behar bezala jasotzen, behar genitun diru laguntzak. Eta pertsona horrek esan zidan, ez zeukala denborarik gure arazoari erantzunak emateko. Bere problemarik handienak Europaren ekialdean zaudela, Polonian, Rumanian eta antzeko egoeratan, eta herrialde horietan demokrazia auzitan eta arriskutan egon zitekeela, eta ez sortzeko arazo berririk. Horregatik, diot, erne. Horrek ez du esan nahi, geuri dagokiguna egin behar ez dugunik, ez da inundik ere. Guk geure egin beharko dugu. Gure izaera marrazten duen kultura hori zaindu behar dugu eta bultzatu behar dugu modu indartsu eta demokratikoa. Horrela jarraitu behar dugu, baina argi eduki behar dugu nola dagoen gure ingurua. Eta gure kultur kontsumak bi ezaugarri nagusi dituela. Bata da, bi hizkuntzetan gertatzen dela, gure hizkuntzetan, euskaraz eta gaztelaniaz. Eta gainera badu ezaugarri bezala, mundu horren kudeaketa edo gestioa elkarlanean edo auzolanean egiten dugula herri erakundeek eta erakunde pribatuek. Eta erakunde pribatuak esaten dudanean, batuko dituzke, fundazioak, kultura elkarteak, soziedadeak eta bar. Baina badago lankidetza bat, lehendakariari auzolana esatea gustatzen zaio, badago lankidetza bat bi arloen artean gure sorkuntza hori posible egiten du. Gure kulturaren mundu honetan lehenengo, eta hau da garrantzitsuena, sortzaileak daude. Idazleak dauzkagu, antzerkia daukagu, zinea daukagu, arte plastikoak dauzkagu, dantza daukagu. Eta guk esatea ez dago ongi, baina gure inguruan daudenek esaten dutenez, seguruna, aspaldi gure sorkuntzak bizi izan duen momenturik interesgarriena eta oparoena bizi dugu momentu honetan. Hau esatea ez da nahikoa, gero demostratu egin behar
Baina uste dut horren adibidea zen leikela ikustea kanpotik nolako rekonozimentuak egiten diren. Eta adibide batzuk ipiniko ditut. Nik uste dut, Bernardo Atxaga, Angel Ertxundi, Kirmen Uribe, Juan Cruz Igarabide, edo Mariasun Landari, Espainiako sari nazionalak emateak baduela rekonozimentutik zerbait. Eta idazle horien lanak beste hizkuntza batzutara itzuli eta ikusteak ere, bai. Beraz, badaude elementu batzuk, rekonozimentu bat daukatenak, talentua biltzen dutenak, eta biharko kulturari buruz hitz egin behar bagenu, izan beharko genuke, aginteen eginkizuna dela, guztion artean koordinatuta eta bakoitzak bere tokitik, daukagun sorkuntza horri, baliabideak ematea eta bideak ematea, sortzaile horien gandik hurbil egotea, sortzen duten produkzio hori izan dedin kalitatezkoa eta estimatua. Eta horrekin batera badaude beste eginkizun batzuk egin behar ditugunak. Bat eta oso garrantzitsua da sorkuntza hori, sorkuntza horren produktua mundura ateratzen laguntzea. Kanpora ateratzea. Kanpoan erakustea. Gure artista horiekin batera, kanpoko merkatuetara eta ferietara joatea erakusteko zer egiten duten. Eta adibidez literaturaren kasuan, euskarazko eta batzuetan gaztelaniazko liburu horiek beste hizkuntza batzuetara itzultzen laguntzea. Hori delako gure sorkuntza hori ezagutarazteko modurik hoberena. Eta sorkuntza honek badu beste erronka bat gure artean, eta etorkizunean gure kultura zer izango den neurri handi batean honi lotuta dago. Eta hor guk, herritarrok eta kontsumitzaileok daukagu zer esan handia. Ez da nahikoa kanpora ateratzea gure musika, gure idazleak, gure dantza, gure antzerkia, guk etxean kontsumitzen ez baditu. Orduan, benetan sinisten badugu gure kultura bigarrean, uste dut, herritar bezala pentsatu beharko dela zer dagoen gure esku, hori posible izan da den. Ze ezin liteke bakarrik izan talentuaren eta diruaren kontu bat. Behar ditu ikusleak, irakurleak, entzuleak, jarraitzaileak. Eta honek, gure planteatzen dugu, herritar bezala, galdera bana. Gure kulturaren mundu honetan, beraz, aurrena sortzaileak daude. Eta bigarren kapitulu handi bat dago, importantzia handia hartu duena, eta da gure kultur erakundeen mundua. Gure traktore bihurtu diren erakunde horien mundua. Guggenheim, Bellas Artes, Artium, Txillida-leku, Donostiako Zinemaldia, Zinebi, Valentziaga Museoa, Musika Mamostaldia, Euskadiko Orkesta. Bakoitzak bere mundutsua dauka eta bere helburuak ditu. Baina kanpora begira sendotasuna ematen digute eta irudi bat ematen laguntzen digute. Arlo horretan lan asko egin da. Baina arlo berriak daude lanerako eta gure kultura gero zer izango da adierazteko garrantzitsuak direnak. Eta bi aipatuko ditut. Ze bietan dagokigu datozen urteetan lan egitea. Bata da ondare industriala. Bukatu den eta hil den mundu industrial batek utzi dizkigu, esango dut, hondakin batzuk. Hondakin horiek bihurtu ditzakegu ondare, zaindu egin ditzakegu, berreskuratu egin ditzakegu, indarrean ipini ditzakegu, erakutsi eta horien berri eman. Hori egin gizon importante bada, eta egiteko daukagu. Eta beste bat izango litzake, heldu ezin leiken edo gorputzik ez duen ondarea. Izan liteke hizkuntza, izan liteke bertsolaritza, izan litezke bizirik dauden tradizioak herriarekin batera zaindu ditzakegunak, horrek beste arlo bat osatzen dut. Batak zerikusia dauka genero berdintasunarekin eta besteak euskararekin. Helburu bezala jarritu daukagu erakunde guztiok, udalek, aldundiek eta jaurlaritzak gure kultura produkzioan, gure kultura ondarean, agerian utzi behar dugula emakumezkoen lana. Gure kulturaren proiekzioa izan da gizonezkoa. Eta batzutan kosta egiten da, emakumeen eskua ikustea sortzaile horien artean. Bere-beregi nahita ipini beharko dugu helburu bezala emakume horiek biztara ateratzea. Bestela ez dute beren tokia edukiko. Eta beste arloentzat garrantzitsua den bezala, kulturaren arloarentzat ere oso garrantzitsua da emakumezkoen agerikotasun hori, eta gizon eta emakumeen arteko, gizonezko eta andrazkoen arteko berdintasun hori lortzea eta erakustea. Eta bigarrena hizkuntzarena da, euskararena. Gure politiketan normalean
ez daude euskarari zuzenean zuzendutako programak. Euskarazko laguntzak daude, laguntza nagusien barruan, eta berdin baloratzen ditugu, plus batekin, baina zaku berean baloratzen ditugu gaztelaniaz eta euskara sortutakoak. Ze euskara ez da batzuen gauza bat, edo geto baten gauza bat, da euskal herritar guztiona, eta horrela tratatu behar dugu gure kulturgintzan. Eta lehen esan dizuet, euskararen kontu honetaz hitz egiterakoan, euskaraldiaz hitz egingo dizuela, eta uste dut nire obligazioa dela, itzaliago amaitu dagoetik, euskaraldiaz hitz egitea. Uste dut, euskaraldia dela eta euskarak batu egingo gaituela euskaldun asko. Urtetan beste arrazoi batzuengatik elkarri bizkarra eman da bizi izan geran asko, euskararen inguruan, euskaraldiaren inguruan, beste batzuekin batera elkarrekin ekimenak egiteko. Eta hori, konbibentziari begira balore bada. Eta uste dut euskaraldiak horretan ere lagunduko digula nahi badugu. Beraz, euskara gehiago hitz egiteko modua daukagu, euskara gehiago entzuteko modua daukagu, eta euskararen bitartez askorekin, edo askoren artean berradiskitatzeko aukera bat daukagu. Oñatin hasi naiz, 1918an, munduko gerrak pasa ditut, Europaz hitz egin dizuet krisi ekonomikoaz, immigrazioaz, Europaren batasunaz, nazionalismo eta patriotismoaren trampa horretan erortzera bultzatu nahi gaituzten diskurso hori buruz, eta azkenean pixka bat eta gutxi hitz egin dizuet gure kulturaren bilarraz. Nahikoa izan ez bada,